Kaixo, itxasopagoan ganaz eta Olgeta jolaserako baliabide zerbitzutik etxen dotzuet berba. Gaurko honetan, arroxali edo loreetako maitagarria izeneko mai jolas aurkeztu gura dotzuet. Mai jolas hau, 2-3 urtetik aurrerako jokalari xendako mai jolasa da, eta gutxienez 2 jokalarik hartu leki parte eta gehienez 4 jokalarik. Jolasian hasi aurretik, guazen ikusten jolas honen edukixe zein jan. Horretarako, kajia zabalduko eta bertako materialdan aterako. Ikusten duzuen moduen, baditugu kolore desberdinetako eta forma desberdinetako zutabiak, dado bat, arroxali, guko lan behitxutzo, baina bakoitzak beste izen bat ipini gure aldotza, eta jolaserako taula. Ikusiko duzuen moduan, jolaserako taula honek 2 alde ditu. Horrek esan gure dau, 2 modu desberdinetan jolastu genkela jolas hontara. Jolasian hasi aurretik, eduki guztia preparauko ipiniko jolas taula mailaren erdian, arroxali ipini beharko dugu taula honetan kojinen gainean, eta pieza guztiak taulatik kanpo. Eta zein da jolas honen helburua? Jolas honen helburua da, kolore bakoitzeko oinarrian, kolore horri dagokizun zutabiak eraikitzea, beti be, arroxali zutabietara heldu baino lehenago. Eta nola jolasten arroxali mai jolasian? Jokalari bakoitzak dadua bota beharko dugu bere txandan. Eta dado horretan agertzen den irudi edo kolorearen arabera, ekintza bat edo besten beharko dugu. Koloreak agertzen baldin badie, kolorean izena izan beharko dugu, eta kolore horri dagokizun zutabian zatitxo bat hartu eta oinarri berdinen ipini beharko dugu. Aldiz, izarra agertzen baldin bada, komoina izango eta berak nahi dauen koloreko pieza hartu beharko dugu. Eta arroxali agertzen baldin bada, arroxali hartu eta arroxali pauso bat aurrera mugitu beharko dugu. Ontsa ikusiko dugu jolasian ziar, zelan doian dinamikia. Nik uste dut honena izango dela partidatxo bat irudikatzea edo simulatzea. Hortarako, dadua botako duten bakoitzen irudikatuko dut jokalari baten txanda dela, bai? Baina, dana neukengo dut. Jolas honetan lehen ahaztu jatesatia, dano jolastuko dugu helburu berdinen alde, bai? Dano zehatu beharko gara eraikitzen arroxali oinarrietara heldu baino lehenago. Beraz, danon artean elkar laguntzea garrantzitsu izango da. Botako txandaka dadua, eta kasu honetan izarra irten da. Komodina danez, nik nahi duten koloreko oinarria edo zutabe esati bat hartu, eta kolore berdineko oinarrian ipini beharko dut. Jarraituko jolasien. Dadue bota, eta kasu honetan kolore larrosa. Kolore larroseko zutabe esati bat hartu eta bere oinarri zen ipiniko. Beste jokalari batek botako leuke eta, kasu honetan arroxali urten da. Beraz, arroxalik pausu bat aurrera, hemen nenufarietan gainetik ziar. Barriro, urdina, edo turkesa, edo bakoitzak euskal honola ikusiko da. Barriro be, turkesa. Arroxali irtetzen baldin bada, arroxalik pauso bat aurrera. Larrosa irtetzen baldin bada, zutabe larroseko zati bat, berean. Holan jarraituko geunke jolasien bukaera arte. 2 egoera maldekez, bat, trampa txiki bat ingo dute, baina. Arroxali bukaerara heldu baino lehena, oinarri berdineko koloretako zutabe esati guztiak eukitza ipintzia, bai? Orduen kasu horretan, jokalari danok izango gitzake irabazlien. Edota bi, pentsa bolaxe dauko bela, eta arroxali bidiain eta bukaera heldu dela. Kasu horretan, arroxali izango litzake irabazlia. Lehen esan dutzueten moduan, arroxali mai jolasian 2 modutan jolastu leke. Koloreen arabera edo formen arabera. Ikusten duzuen moduan, koloretako zutabe zati hauek bakoitzak forma desberdin badauka, bai? Eta tableruai bueltean buten baldin badotzagu, lehen koloriekin jolastu duen moduan, oin formekin jolastu genik. Formen jolasian dinamika izango da berdina. Arroxali ipiniko dugu kojinen gainean, eta txandaka joango gara dadua botatzen. Daduan agertzen baldin bada kolore bat, adibidez kasu honetan kolore larrosa, kolore larrosari dagokion zutabe zati bat hartu, eta bere forma ikusita oinarri berdinean gainean ipini beharko dugu. Jolas honen dinamika hobeto ulertzeko aurrekoan moduan beba ingoena da antzazpen txikitxo bat. Txandaka joango gare dadue botaten, eta daduen agertzen den kolorean arabera, kolore horretako zutabe bat hartu, eta berari dagokizun oinarrixen gainean ipini beharko dugu. Arroxali agertzen baldin bada, lehen moruen arroxalik pausu bat aurrera. Urdina. Ipiniko dugu
zutabe oinarri berdinan gainean. La rosa. Arroxali beste paustxoa. Berdea ez dau. Kasu honetan, berdea ez balitz egongo, batxan da pasa. Beste jokalari batek bota beko leuke barriro. Berdea. La rosa. Urdin. Ikusten dozen moruan, 3 zutabiak eraiki ditugu arroxali bukaera heldu baino leka. Kasu honetan, jokalari guztia izango gitzake irabazleak. Gaurkoan arroxali mai jolasa gomendatu gura dutzuet. 3 urtetik aurrerako edo 2 urtetik aurrerako itxeko txikitsuenekin formak eta koloriak bereizten hasteko jolas gomendagarria izan leikelako.